Lau urte pasa dira eta oso balorazio baikorra eta emotiboa egingo nuke. Egin kontu, lehendakaritza hartu eta nekarren helbururik nagusiena herriz herri eta herrietako euskara taldeak eta bisitatu eta indartu eta hori zela eta plana gutxi gora bera enda geneukanean, COVID etorri zen. Eta COVID-ak dena hankaz gora jarri zuen, eta hala ere, 4 urte hauetan uste dut topaguneak aurrera pauso itzelak eman dituela. 4 urte hauetan 2 euskaraldi egin dira. Ipar Euskal Herrira zabaldu gara, Euskara Elkarte asko sortu dira. Kukuleixi sortu da Nafarroan, aldekotasuna lantzeko proposamen eta dinamika bat martxan jarri da, eta beste hainbat eta hainbat ekimen aurrera eraman dira. Eta hau guztia posible izan da, bai topaguneak eta bai Euskara Elkartetan lantalde, militantzia eta jende benetan zoragarria daukagulako, eta nik hemendik 4 urte horren amaieran eskerrak besterik ez den ditut eman, segulako babesa somatu dalako eta somatu dalako indarra eta ilusioa, eta horrek ez daukan presidori. Esker asko dauzka, 4 urte hauek zailak izan dira, baina zoragarriak izan dira, bietatik izan dute, eta zoragarriak izan dira batez ere zuagatik. Gure bezaleko hizkuntza batek aurrera egingo balin badu, guztien implikazioa behar du. Instituzioena, gizarte eragilena, euskalgintzarena eta herritarrena. Eta hor daukagu erronka, zu hori bizirik mantentzea eta dinamika sozial, politiko eta esango nuke administratibo-ekonomikoari esker, jauzi hori ematea. Topagunea euskalgintzan bada nor, bada referentzia, baduka funtzioa, baduka indarra, baduka presentzia, eta ni izango naiz topagunearen irudia. Ze azkenean ni nator langile moduan. Ni langile bat naiz, badakizu euskalgintzatik nator, langiletik, eta ni batera lanera nator, lantalde batera nator, eta ni laguntzera nator. Topaguneak zer ikusi duen nigan, edo zergatik proposatu didan, edo zer daukat nik topaguneak pentsatzen duela interesgarri dela berarentzat, bata emakumea naizela, eta nik uste dut ikuspegi feminista hori txertatzea badakigu osasuntsua dela, euskalgintzarako, euskal gizarte mugimendu guztietarako, eta gero Araba eta Gasteiz. Eta euskararen periferiaren pentsamendu mugimendu freskotasun hori ere ekarri nahi dut. Topaguneak aurrera begira ze erronka dituen. Nik esango nuke orokorrean euskalgintzak dituen erronka berdinak, berdintsuak direla. Badakigu euskara bide gurutze baten dagoela, aspalditik datorren ideia da, paradigma aldaketa baten beharrean gaudela, eta hor mugitzen da topagunea bera ere bai. Orduan euskalgintzako eragile moduan hor kokatuko nuke. Topaguneko bazkidei zer esan galdetu didate, eta zer esango dizuet. Lehenengo, eskerrik asko, mila esker, aukeratu nauzuelako, eta bigarrena batera egingo dugula jauzi. Hori da, ikusi duzue, bai batzarrean, baita kongresurako hitzaldi eta kongresurako dokumentazio eta horretan guztietan, gonbiedapena oso argia da. Batera egin behar dugu hau, beste inork ez du egingo gugatik, hau batera, euskaldun moduan, euskal aktibatu moduan, mugimendu moduan, bazkide moduan, eta jauzi bat behar dugu, eta gainera nik uste dut badakigu egin dezakegula. Hori, sinistuta gaude egin dezakegula. Orain arte gauza ederrak egin ditugu, hemendik aurrera ere jauzi bat egiteko gai izango gara.